Arratsaldeon, ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik. Hainbat topaketa poetiko euskaraz antolatu du Nafarroako liburutegiak Ateneoarekin elkarlanean. Eta hauxe izango dugu bigarrena. Eskerrik asko Alaber, Amaia Lasari, Ines Castellari eta Jose Miel Bidador poesia taldeari. Eskerrik asko. Eskerrik asko Angel Zarazu, Nafarroako liburutegiari, eta bertaratu zareten hori gaur Amaia Lasa entzutera. Amaia Lasa hemen konbidatu dugu, Suhatxa erakusketaren baitan, bertan parte hartu duten poeta batzurekin ere topaketa batzuk antolatu ditugulako. Suhatxa erakusketara Atxaren elkartearen ekimenez, eskultura eta poesia biltzen dituen zera erakusketa bat, ikusgai egongo dena, apirilaren 30 arte, eta hemen liburutegian sartzen baldin bazarete, hor ikusiko duzue. Aurreko astean inaugurmea izan genuen, erakusketaren irekierarekin batera, eta gaur Amaia Lasa hemen daukagu, eta aipamena egineko genioke ere Jolmari Irigoyeni, berak ere parte hartu duelako Suhatxa erakusketan, eta osasun arazoak direla eta ezin duen gurekin egon. Jolmari Irigoyenekin hasiko naiz, eta Jolmari Irigoyen Donostian sortu zen 1998an, ezagunagoa iruditzen zaitela eleberri munduan, adibidez Polidroaren Hostoak eta Babilonia bezalako eleberriekin, beste askoren artean, gainera Babiloniaren bigarren edizio bat egin da urte, eta oso ibilbide interesgarria dauka, baina poesian ere badauka lan polita egin da. Eta egia da ere poesian, nik referentzia bezala hartu dut, ez dut propagandarik egin nahi, baina zera... Kailerak. Koldiz Agirrek prestatu zituen lan antologiko hauek. Eta bertan azaltzen dira, 20. mendean idatzi zuten poeteen lanak, eta horien artean Jolmari Irigoyen dago. Nik esango nuke 21. mendean idatzi dituen poesia liburuak ere oso interesgarriak direla. Eta baten bat ere gustatuko litzaidake errezitatzea. Hasiko naiz errezitatzen, jake Suhatxaren erakusketaren inguruan antolatu ditugun topaketa hauek, kendo ingo maskarilla. Asko sobeto. Hasiko naiz, Suhatxa erakusketarako idatzi zuen poesia irakurtzen. Eta ondoren ere Amaiarena irakurriko dut. Baina Jolmari Irigoyenekin hasiko naiz. Eta horrela dio, Suhatxaren erakusketan azaltzen den poesiak. Batean, naiz bestean egon, Mantxa Blankan, naiz Bilbon, jaiki bezale laster degiot otoitz, on Gabriel Arestiri. Segi dezala eta segi dezagula hitzaren eta solidaritatearen bailua hartuta, bazterrak astintzen, ea mundu honi irauli bat ematen diogun. Irutzen zait, poesia interesgarria dela kontutan edukita bizi ditugun garai hauek, ezta? Esan da, aipatuko ditut ere aurretik, 20. mendean idatzi zituen bere poesia liburu pixkat esanguratsuenak, direla denborak ez zuen nora, 81an, eta Hautsa eta Maitemina 88an. Eta nahiko nukela poesiaren bat irakurri. Adibidez, hemen badaukat bat. Muga eta mugagabea, tartean utxean ni. Ilargian bizi naiz bakar-bakarrik. Hala ere, kate luze bat landu nahi nuke, ene bihotzari lurra lotzeko. Lurrari ene bihotza odol gorria zutegi, elkartasuna burdindegi. Uarte batean bizi naiz. Hala ere, ene uartearen harresiak hautsi nahi dituzke, itsasoak irents nazan. Orduan, ene ustasun hau utxune handiago bat izanen da, baina gizon baten utxune.
Bueno, hori da bere lehenbiziko liburuaren poema bat, eta bigarren liburuan idatzitako jasotako poema bat. Amaren ipuinak, dio. La contemplación de los números que se enlazan como notas o amantes. Octavio Pazzi aipua eginez. Ez dago ezer ez dago. Ipar izarrak behiala galdu baitzuen bere iparra. Eta hegoa desertu beltza baino ez baita. Munduak oinarrian zituen zenbakiak eta ipuinak haize arrotzak eraman zituen ez geroztik. Ezer ez dago. Eta hala ere teleskopioa jarri duzu terrazan. Gogoa bidaiari. Aitzuloetako Anderea bere kometerratzean egan ikusi asmoz edo planeta eskuturen batean geldi, adatzean bera jauzika doazkion argi urteak urrez orrazten, erreka kosmikoren baten ertzean. Ezer ez dago ez. Eta hala ere, gaua beste arte beltz bat baino ez baita, gora begira jarri zara. Antzinako gizaki haiek bezala, begiak zabal, haiek ez bezala itxu, beltzunez beltzune. Aitzuloetatik erbest ebatutako Anderearen atzetik, ispilu parabolikoaren zilar erreketan isla daitezkeen uharri eta aerolitoen bila teleskopioaren gau lehioa gidari. Eta sode gizu, eta ezerrez. Eta hala ere ezin amore eman. Errotako hastiak gaua aitzuloetako Anderearen soineko beltza zela esan baitzizun umetan eta bihotzean arrosa bat zeukala. Suzko arrosa bat. Non ezerezak orozogendiko esfera zuen bidaide. Bueno, hau da bere 20. mendean idatzitako bi poemen, bueno, zera muestra txikitxo bat. Eta ondoren idatzi zituen liburuen artean, badaude pilatxo bat. 2002 letra txikiaz bada ere, 2004 biziminaren sonetoak, 2015an 2 urtetako kronika fakultatiboa, 2015an ere bai Txantxan Berde kantaria, eta 2022an aurten Sorgin argien eizan. 21. mendean idatzitako poesia lana, 20. mendean idatzitakoa, baino handiagoa da, ezta? Ikusten denez. Jon Mari Goiernekin batera Amaia Lasa daukago hemen, ikusten duzuenez, Amaia Lasa Getarian jaio zen, 58an ere bai, eta Amaia Lasaren ibilbide poetikoa ere oso luzea. Lehen komentatzen ari ginen, 71. urtean hasi zinela Araiarekin batera, poesia liburua. Argitaratu genuen. Argitaratu zenuten. Amaia Lasa ere bada Koldizagirreren hitzetan, eta ni ere ados nago berarekin, emakumearen poesia, emakumezkoen poesia idatzi duen lehenbiziko persona, euskaraz. Bai. Eta eragin hori mantendu du bere ibilbide poetiko literario guztian zehar. Ez poetikoa bakarriz, artikuluak eta bestelakoak ere idatzi ditu, itzulpelanetan ere aritu da, lan asko egin du. Magisteritza ikasi zuen, baina filologia ere bai, gero Suitzan ere literaturaren inguruko ikastaro batzuk egin zenituen, Nikaraguan ibili zara irakasle, bai. Gero hemen bueltan ere, idazle, irakasle, arlo askotan aritu zara lanean. Eta, besterik, hemen Suatzaren erakusketarako idatzi zenuen poesia irakurriko dut, eta ondoren zuri pasatuko dizut. Eskerrik asko. Ondo da. Maialen poesiak honela dio. Lesbos liluragarria. Bidaiari bitxiak heltzen diardute zure bazterrera. Ilotz bihurturik, itota datzate urdinduak jantzi urratuekin.
pustuta etxeko zuteaz, bonbetatik iesi dabilenarentzat, norabiderik gabe. Bizitza gorde nahirik, itsasorik barena, txikiena, ozeano, erraldoi, ekaiztsu bat da. Polita ere bai. Bai. Garai hauetarako, Inportaz bazizu irakurriko berriro. Vale, ederki. Ez que ez dakit parte guztiako. Bueno, baina ondo. Bueno, horregaitikan, ez dago osoa. Inportaz bazaizu eta berari inportaz bazaizu. Bai. Bueno, nahi bazue utziko dugu, o bestela Ineze inportaz bazaio, dena irakurriko. Eso nari ez zaitzi bat ere inporta. Bai. Zure hitza zurea eta zure Bai. dezakezu, nahi duzuna. Bueno, egia esan poesia eta ni aspaldiko laguna gea, eta nire ametsa poeta izatea zen. Jakinik kozezilko nintzela, hortan bakarrik aritu banintzen, magisteritza ikasi nuen. Donostira joan nintzen, momentu hartan etzegoen magisteri eta eskola euskeraz, eta nolabait han sortu zen talde bat, eta lagundu ginduen magisteritza ikasteko momentuan, bai euskerako gramatika, euskal gramatika, euskal geografia, euskal historia, eta ematen genuen paraleloki. Gu juten ginean eskoletara, Frankoren eskoletara, eta gero etxean bertan genitun irakasleak etortzen ziren. Eta horien artean etortzen zen Carlos Santamaria, Goenaga jesuita bat oso garrantzitsu ere bai, Ricardo Arregi, eta horiek denak etortzen ziren. Eta ni ordurako nolabait zeruko argia jo nintzen, ez dakit norekin, eta hasi nintzen artikuluak idazten. Aurrena Gazte naiz izeneko orrialdean, eta gero Ricardok deitu nindun beste orrialde bat antolatu behartzuela, herriak eta gizonak. Orduan feminismoa neria aula zen oraindikan, da ez nintzen kejatu, baino beti daukat damua. Eta han aritu nintzen urte desente, eta gero anaitasunean, zeako errebista bat da, Bizkaiko errebista eta bar. Eta poliki-poliki poesiaren munduan sartu nintzen. Orduan, 21 urtek, 71ean, anaia ere poeta dut, bere poeta eta matematikoa da, baina, bueno, esan nahi dut, liburua argitaratzeko ni ibili nintzen Txillardegi eta Iñaki Beobiderekin. Eta Herri Gogoa izeneko argitaletxe batean argitaratu genuen 71ean. Hori da. Baina ordurako poemak idatzita zeuden, eta hasiera batean hori nerabe nintzen garaiko poesi batzuk irakurriko ditut. Hau kuriosua da, ze erabat inkonstienki ohartu gabe idatzi nuen, eta gaur egun poesia hau nolabait bai beste poetak, ni baino gazteagoak, eta baita ere musiko batek, Jose Txokoia hemen Iruñakoa da, eta beak ere musika jarri zion. Nik askotan hausnartzen dut esaten dezu, nik angela batian bakarrik idatzitako gauza batek, zema jenderi interesatu zaion. Nireak ez diren lurralde hauetatik ihes egin nahi nuke. Nireak ez diren ur hauek alde batera utzi egin behar ditut. Aitz sendoaren biribiltasunean, nire bizitzaren hitza lortu nahi nuke. Biribiltasunean, sendotasunean, aitzaren gainean, A, E,
I-O-U berri bat esan nahi nuke. Vale. Eta garai hartakoak ere, dira hauek. Haizea bezalako espirituak ez dira inoiz lurraren usaina nabaritzera hurbildu. Gu lurrean bizigaren jendea gara. Gure zentzuak lurraren odola galdu du. Bago azarat, bagatoz unat, mila oztopoengatik zigortuak. Azkenaren kolorea ezin nabariturik. Ez da ardoaren kulpa, ez da lurrarena ere. Itxasoak ez du zer ikusirik, eta amodioak soseguz betetzen gaituzte. Alderantziz, gure gorputzak espiritu bihurtuta, haizearen zurrunbiloan dabiltza, eta batera eta bestera doaz, haizearen espiritua xurgatu nahian. Baina gu gara lurraren usaina daramagun jende erotua. Bueno, horiek hasieratako poemak dira. Gero, 1974 edo feminismoen aldetik lertze bat izan zen, eta orduan bai erabat sartu nintzen, konturatu nintzen feminismoak aldarrikatzen zuena nire barruan zegoela. Eta beharrezkoa zela, eta bat egin nuen, eta orduan feminismoaren eraginez badaude poema batzuk onelakoak. Baina hauek ja 1977an argitaratuak. Gizonaren amets okerra. Hortzean libre zioan eguzki altzu baten erreinu indartzu batetik, izarrak bezain argi, sortua gara eba beltzaren alaba guztiak. Jangoiko har batek gizonaren saietzetik eginak amestu ginduen. Amets oker, anker ark, gure almen, indar, gogo guztiak, ilunbeen iluntasunera baztertu zituzten. Argiaren arrazoirik, arrazoiaren argirik ez bagenu bezala. Baina gu, amets oker, anker guztien garaile, argiaren egarri, bizitzaren agintari, libertatearen burrukari, lur berrien eragile, eguzkiaren bideetan goaz, amets berriak eraikiz. Eta hori, bada zea batian, esan nahi dut feminismoak eman zigun alako beste ikuspegi bat. Orduan idazten. Neri behintzat eman zidan, eta gogotik jarraitu dugu hildo hortatik. Naiz beti kontuan eduki gauza badala panfleto bat idaztea eta beste badala poesia idaztea, ez? Beti poesiak beste simbolismo bat behar dula, pentsatzen dut. Gero, hori, bizitzan jarrai, hasi nintzen lanean, ikastoletan, 9 urte egin ditun andereño bezala, eta beti txandatzen nuen, nire ametsa zen, hori, txandatu irakaskuntza poesia idazketekin. Eta egia esan, ez dut aurkitu kontraesanik bi mundoien artean. Batez ere lehen hezkuntzan aritu naiz, bigarren hezkuntzan pixkat ere bai, baina batez ere lehen hezkuntzan, eta aurren irudimena, beste alaitasuna, horrek ere aberastu egin du nire poesia. Nolabait askotan pentsatu dut, nik ez dakit, dirua, o posibleak, edo bakarrik poesiara mugatu banintz, eta ahal izan bano mugatuko nintzen, diferentia da, desberdina da, irakasle bezala lan egin beharra, lanak suposatzen duana,
Eta horrek, pentsatzen dut gaur egun, aberastu egindula sormena edo sorkuntza. Gero, bidaiatzeare desente gustatu zait, eta eukinun posibilidadia Nueva Yorkera juteko eta bertan denbora bat pasatzeko. Eta han, niretzak gehien unkitu ninduena zea izan zen, Harlem auzoa. Badakit orain asko apaindu dutela eta oso ondo dagoela, baina ni junitzanean oso gaizki zegoen auzori, geto bat zirudien. Eta geto hartan ez da zuriak ere galtzen, baina ni galdu nintzen, eta nik usten dut beak badakiela, zuri bat bertakoa dana, ez direla galtzen auzo horretan. Eta horrela, Harlem izeneko poema bat, Harlem beltzeko karriketako zuri bakarra naiz, saxoaren oihuak sortutako amets zuri beltzetan murgildurik dabilena. Dena utzik dago, baina ez geldirik. Bizirik sortzen, Malkon isaren askoren odolak eraikitako bihotz gorri bat. Zutitzen, loratzen, handitzen, indartzen, lehertzen diardu. Zurien zurikeriak sortutako Harlem beltzeko karriketan, saxoa oihuka. Non nahi oihuka. Behin eta berriro oihuka. Etengabe oihuka ari da saxo gorria. Habe dira, garai haietan idatzitakoak, gero, itxaso ondoan bizi naiz, eta horrek eragin handia, nik usten dut bakoitzari bere inguruak eragina duela bere inguruak beregan. Eta nigan itxasoa oso garrantzitsua izan da. Orduan, liburu hau Baionan argitaratu zen, Maiatzekoak argitaratu zuten, eta hango poesietako bat da. Itxasoko hori da, bai. Eta hemen, itxasoko izakia da gaina izenburua, ez? Bai. Eta poema horkua da. Itxasoko izakia. Bada kosmo oparoan, itxasoa lurra eta ni bezarkatzen garen une bat. Aingura astun baten burnizko ariak hautsiz, ozeano urdinaren ur sakonetan, emeki murgildurik itxasazpiko lur sutsuetara hurbiltzen diardut. Egori gabeko izakia, olatu handietako igerilari trebea. Ekaitz ugarietan birsortua, 11.000 koloreko zoofitoen artean bizituz, itxasoko izakia izanik aske diraut. Itxasondoetako amildegi korapilotsuetan ez da ezer entzuten, iluntasuna da nagusi. Sentipenen sinfonia bortitzetan urperaturik guztia igitzen diardu, ezer ez dago geldirik. Lur itxastar hauetan, amets urdinetan barneraturik, bihotz gorriaren taupadak lasaitzen dira berriro. Itxasalaien goze, ozeano indartzuen egarri, olatuen brankan zutik, itxasoko izakia izanik ni naiz. Galderaren bat egiteko goalin badaukazu egin, lasai. Gero hau, usten dut, hori baino horren aurrekoa dela, baino neseko goratzen, Aresti, Gabriel Aresti, nik beti pentsatzen dut oso poeta importantea izan zela guretzako, ez bakarrik poeta ona delako, baizik eta momentu hartan idazten hasi ginen
edonori animoak ematen zizkigun. Nik esaten dut, poetaz kanpo kultur dinamitzaile izugarria izan zela. Eta horrela, bera zendu zenean, oso gazte 50 urtekin, eskatu ziguten poema bat, liburu bat osatzea, Koldo Mitxelena izan zen hitzaurrea egintzuna, eta bakoitzak zerbait bialtzeko, poesiaren bat bialtzeko. Eta horrela esaten du poema honek. Iz nahastuak. Nire 8 deiturak ez dira euskaldunak. Nire euskera ez da garbia. Nire hitzak ez dira txukunak. Nire sinismenak ez dira eurenak. Hala ere, Euskal Herria sortzen dihardugu. Nik hasiera eman nion. Zuk bukaera eman zenion zerbaiti. Zulo zuri luze bat, auto biribil beltz bat, haiek ez dute gure hitza ulertu. Lur galduaren bila mugitzen gara behin eta berriro. Itsasoko ur sakonetatik arrain handi bat irten da. Arrainarekin kaioaren abiara noa. Jan egunero jaten dut. Edan beti. Arnasa egunero ukatzen didate. Inork ez du itsasoaren ondoa jo, ez eta poetaren fantasia ito. Baina ez dugu poemarik, ez dugu fantasiarik. Poetaren fantasia zapaldu, poetaren fantasia bestu dute. Kaioaren abiara heldu naiz. Ez naiz gehiago hemendik mugituko. Amets horretan murgilduko naiz, inork ez du Anbotoko Damiaren fantasia indartsua isilduko. Damiaren egada luzeak Saforen begirada larritua lasaituko du. Zuk hasiera eman zenion, nik bukaera eman diot zerbaiti. Beste. Ez da aspertuta o... Ni ez. Eta besteok ere ez. Baduzkazuk gehiago? Bai, bi gehiago. Bueno. Eta... Nik badaukat beste bat. Bai, gero. Bai, igualtzuk irakurri. Bueno, gero irudi onari iesi. Bart, goizeko 3 hegoaizeak astintzen zuen unean, talgo bat hartu genuen, tango eta guzti, irudi onari iesi. Itzi gabeko aho ederrak, lastani gabeko espain liluragarriak, sexuri gabeko pertsonak, pentsamenduri gabeko buruak, ispirituri gabeko arimak, imaginaziori gabeko imaginak. Bart, edonora iesi gindoa zen. Gure zerua grisa zen, baina belar berdez estalitako basoetan eguzkiaren bila ibiltzen ginen. Maitasunez maitemindurik bizi ginen, eta ilargia ateratzen zen gauetan eta besteetan egiaren bila ibiltzen ginen. Iesirik gindoa zen Bart, irudi on ustelduak erioa dariote. Bart, talgo bat hartu genuen, itxura honik ez zuen infernu batera bederen. Irakurriko dut bat, niri oso iruditzen zait, askotan azaldu dela leku asko, leku ezberdinetan, baina irakurriko dugu gustatzen zaidalako. Ez dakit zen liburutakoa den, baina horrela dio. Jangoiko guztiak ukatzen dituen emakume bat naiz. Atzo, zeruko jangoikoa ukatzen nuen, gero infernukoa, eta gaur, lurreko jangoikoa ukatzen dut. Doktrina guztien aurka altxatzen naiz. Atzo,
zeruko pekatari nintzen, gero infernukoa, eta gaur lurreko pekataria naiz. Utsunean igeri dabilen emakume bat izaten naiz. Hasieretakoa da hori ere. Hasieretakoa. 71koa, bai. Oso da. Eskerrik asko. Hemen emakume aldetik eta, pixka bat, rebeldia hori gizakiarena naturaren kontra, ez da egit? Bai, nola bai. Gaina nahiko eskandalarri izan zen hori, liburua bera duela, 71an, ez dakizen bat urte espaldi behintzat. Eta orduan, gure Euskal Herria, eta nik errespetatzen ditut zibismen guztiak eta danak, baino oso konservadorea zen eta oso katolikoa. Niretzako zentzu, katolikoa nahi duan bezala izan daiteke pertsona, baino modu itxi batian, ez? Eta orduan nahiko eskandalizatu ziren garai hartako intelektualak, komila artean jartzen dut. Eta gero Lesbos hau, egunero ikusten nahi geha hor paterak, ez dakit nola ditzetea, itxasontziak, itxasontziak ez dira, flotatzen duen gauza horiek, eta egunero enteratzen geha, jakiten dugu hainbeste ito direla, eta, da ikaragarria. Getarian bertan ere, egin dute, desguazera zijoan barko bat, zeinbat udaletxen artean hartu baporea eta preparatu dute hain zuzen Mediterraneo aldera juteko jendea jasotzea, itotzen dagoen jendea. Eta Aita Mari izena jarri diote. Zean, ez dakizuet ezautuko dezuen pertsonai hori, baina Aita Mari zen, arrantzale bat, joan zena zea batian, ondoratzen ari zen jendeen artean, juntzan salbatzea eta bera ito egin zen. Eta Aita Mari izena jarri diote barko horreri. Orduan, impotentzia horren, ezintasun horren eragina pentsatzen dutela Lesbos. Ezin gaur, zure zoragarritasunen edertasunez mintzo, ez da Saforen laketaldiko jabegoaz ere. Hor zaude zu, itxas gainean Lesbos liluragarria. Ametsesko bizitze zinguraturik, lasai, alai, eguzkien erreinuaz ferekatua, zure egunerokotasunean bizirik. Emeki bidaiari bitxiak heltzen diardute zure bazterrera. Ez dute zure dotoretasunaren berri jakingo, ilotz bihurturik iritsi dira. Itota datzate, urdinduak, jantzi urratuekin puztuta zure bazterreder urdinean. Itxasorik geldi txikiena, ozeano erraldoi ekaiztzu bat, etxeko zute bombetatik iesi dabilenarentzat. Norabiderik gabe bizitza gordenairik. Artemisa jainkosa atera da bere zeruetatik erioa eizatzera. Garaile askotan, garaitua bestetan, pertsonen esku beso beroak utz egin dutelako. Gau ilunean, izarren argi beroa urrunegi aurkitzen da. Itotakoen azken begirada, hortziaren bikaitasun zabalari zo geratu da zintzilik. Norbait ote? Ez dakit. Interesgarriak iruditu zaizkit. Hor ikusten da batetik emakumearen eragina, baina itsasoa eta naturaren eragin hori ere azaltzen da. Bai. Itsasoa antxe bizikea, Getaia hori herri txiki bada eta gutxi handitzen da gainera. Eta hoxe, itsasertzean eta
portu bat, oandikan arrantzan ibiltzen dira, arrantzaleak, eta bajurakoa jun etorrian ibiltzen dira, udaberrian, eta neguan ja bide luzeago bat egiten dute, atuna harrapatzen. Eta naiz eta nire familian arrantzalerik ez izan, arrantzale zinguratuta bizitu gera, eta bizi gara. Eta nolabait, itxasoak eragin handia eukidu, bai, hori bai. Itxasoak eta naturak jainkoei eta mariri eta beste olako naturalen jainkoei baita aipamen baten bat egiten diozu. Garai batian, hori da, feminismoaren eraginez, nolabait identifikatzen ginen ere, sorgin honakin, ez? Boterea eukitzea, baino gauza honak egiteko. Eta nolabait, gero, niretzat zea pixka egia da, sorginak, gallegoak esaten duten bezala, aberlasai, pero no existen, horrelako... Aberlasailas, ez? Aberlasailas, pero no se les ve, no existen. Eta, baina feminismoaren eraginez, nolabait sorgin hoiekin identifikatu ginen. Aita Barandiaranek esaten zigun, sorginak zirela pertsona bereziak, espezialak, doaien bat zutenak. Eta horregaitik inkisizio garaian ere sorgin bezala errezituzten asko eta asko. Eta, horregaitik Anbotoko damia da sorginen artean, sorginena. Anboto damia, Anbotoko mari baita ditzen dute. Bai, forma desberdinak hartzen dituela kontatzen zigun Aita Barandiaranek. Gero badaude, hemen ikusi du baina badauzko zueiago musikatuak izan diren zure poemak. Bai, gutxi, ez asko baino bai, bat zea da. Eta bat, da, Iruñakoa, uste du Donosti bizi da, Gorka Gaztanbide. Oain azkena, bai. Ikusi dut hemen dagoela eta... Hor dago jarrita? Bai, eta polita da. Hori rock, esan nahi dut rock musika jarri zion. Bai, bere talde bat osatzen du, bai. Baina polita da bestia eta poema ere polita da. Irakurriko dut. Zuetako batek irakurri nahi baldin badu, nik egingo dut. Ni zuekin denokin oheratuko nintzateke. Munduko udazken guztietan izango nintzateke ikusirik nola berdea urrearen antzo gorritzen den. Ni uin gainean, uin handiaren aparartean, erioaren beldurrik gabe izango nintzateke. Ni airean, nire herriko karrikartean, igeri ibiliko nintzateke. Ordez, gauza horiek hala ez diren bitartean, berarekin oheratzen naiz. Herri txiki batean bizi naiz. Itsasoa bare dagoenean igeri egiten dut. Karrika arteko haizea arnas hartzeko erabiltzen dut. Espirituak ametsaren zentzua galez dezan. Ez direnak direino. Ni marmokaren beso urdin artean urrunduko naiz. Izango dena izatera heldu artio. Bai, hori ere aspaldian idatzitakoa eta gu hemen orain ez dago horrelako hausketarik ez, baina garai batian badirudi batzuek pentsatuko du, gure herria maitatzea nolabait internazionalismo eta horrelako doktrinen aurka joatea zela. Eta nik aldarrikatu nahi nuen, azken finean, pertsona guztiak bizigerara leku batean. Gero elkartu gaitezke, gure herritik beste herri guztiekin. Baina orduan, gauza zea bezala ikusten zen, burges txiki, hori, herria maitatzea eta herrikoa izatea, ez? Eta burruka horren ondorio bezala atera zitzaidan hori. Polita da.
Eta musika, ez dakit musikatu entzun duzuen, baina musikatu Bai, entzun dut, bai. Bialdu zian, gorkabeak bialdu zian. Beste ez dakit, baina pasatuko dizuet. Eta gero, badago beste bat, gustatu zaidana, hau pixkat nik esango nuke ikusteko daukala, herri txikiak daukaten xerma horrekin, ez? Irakurriko dute. Bai. Bion artean, nik ze interpretatu dudana, zura azalpenarekin badatorren. Hortako oso importantea da bakoitzak bere interpretazioa ematea bere... Niko hain esplikatzen ari naiz, baina ez da beharrezkoa ere, ez? Ez, poesia azkenean, da bakoitzari... Eragiten dion, sentimentuak eta hori da, bai. Hore pixkat, nik herriaren xarma, koloreak, argiak, ea. Teila gorri dun, teilatu gorria. Teila gorri gainean, katakume beltz batzuk. Katakume haien azpian gu. Katakumeak, teila gorriak eta gu. Teila gorriak, teila gorriaren gorria, katakume beltzek bestua. Gu, ni, ura. Zer ura? Hotzaren bakardadea, uraren hotzikara, koloreen gutizia, utxunearen nahia, haizearen gogoa, euriaren bustia, gogoaren kea, kearen beroa. Ura, katakumeak, teila gorriak eta gu. Gorri bestua, bero oztua, izate estua. Guztiok hortze urdin beltz gutiziatu batenpean. Horrek igual esplikazio gutxi dauka. Bai, badauka kolorea, badauka musikalidadea, badauzka katakumeak, teilatuak. Koloreak, horriak eta beltzak. Bai. Ez dakit zaudetenok, Jose Miel Bidador asko ez dut ikusten, baina batek nahi badu irakurri zerbait. Ez? Zenba denbora pasada. Bai, igual... Ordua pasada da? Bai, ordu, bai. Bai, ikusten dut. Esker, bai, mikrorekin asko zobe. Nik aitortuko dut, banuela gogorik eta eskertu nahi dio dala Amaiari etortzea, eta eskertu nahi diot bide batez Inesi hau antolatzea, zeren badut aspaldin ene bihotzean arantza bat. Eta arantza horren arrazoia nahi dut kontatu. Duela, igual pasaden mendearen bukaeran edo mende honen hasieran, beraz, igual nahi baino, duela urte nahi baino gehiago, uste dut bertan bazela Agustin, Nafarroako artxibategi nagusia bildu ginela, Nafarroako lehenbiziko poesia kongresuaren karietarat. 22 urte agian pasatu dira. Eta antolatu zuten Nafarroako poesia kongresua baino, el primer congreso de la poesía navarra, alegia, erdera hutsez. Eta, hemen ez dagoen, baina denok ezagutzen zuen Juan Carlos Mugartzak errantzian zerbait egin behar diagu, ez? Euskaraz badira edo bagara idazten dugunok, eta hor lekurik ez. Horren mutxurra sartu genuen, eta errantzikuten ezin genuela parte hartu, ez genuelako osatzen aldizkari bat, ez? Tuderako Traslapuente bezala, edo ez ginela nor Nafarroako poesia kongresu horretara joateko. Eta horren asmatu genuen, eta ni joan nintzen, eta orkestu nuen ponentzia bat, esanez gu ginela Arbelex, Nafarroako poesia talde bat, eta orduan tartekatu nuen azalpena erderaz esanez, zuek agian poesiari buruz asko dakizue, baina poesia euskaraz ere idazten Nafarroan, eta ez dakizue ezer. Zen Arbelex ez da existitzen, eta beraz, ematen ari naizen ponentzia iruzur bat da, eta benetan
trikimaioa egin behar izan dugu hemen egoteko. Eta, horrela gutxinez, sartu ginen batzuk, antzegoen Patxi Zabaleta, eta antzegoen niretzat erreferentzia bat zen, poesia irakurtzen hasita, eta emakumezko bakarra nire zen Teresa Irastorza, deitzen zioten batzue gainea maltzurkien ustez, eta gero Amaia Lasa, ez? Eta Amaia Lasari esan ginen etortzeko, eta etorri zen. Etorri gintzen, eta errezitaldi garaian, gertatu zen, eta banoa azaltzera zergatik dudan arantza hori bihotzean, gertatu zen, ene ustez oso mingarri izan zen zerbait. Zeren kontua zen norberak bere poema bat irakurri behar zuela. Bai? Eta erdaldun batzuek ez zuten maite izan gu euskaldunak horregotea. Eta horren adirazgarria da gertatu zena, alegia Amaia Lasa hasi zen bere poema irakurtzen, eta momentu batean pausaldi bat egin, eta entzuten ari zen erdaldun bat hasi zen, solo uno! Eta oroituko zara, Amaia. Bai. Solo un poema! Nolabait, ulertu ez, eta ez dut esango izenik, baina horrek nolabait, nahi zuen alik eta laizterren bukatzea Amaiak, ez baitzen deus ere ulertzen ari, eta ez dakielako errespetu minimo bat gordetzen, ez? Eta niretzat hori izan zen biziki mingarria. Eta badakite erantzun eman zeniola bere garaian, baina, nik hainbeste urte pasatu diren arren, nik eskertu nahi diot Inesi, mikrofona utzi dizula zuri, nahi duzun denbora guztia gainera esan dezazun, behin eta berriz aukera emanez mikrofona zabalik duzula, eta, eskerrik asko tortzagatik, eta, jakizu, hiltzatuan eukan arantza hori kendu dudala. Eskerrak. Dena dela eskerrik asko, Bai. Nik gaina, Nafarroa, nire aitona Nafarra da, lakuntzakua, eta gero hemen bada idazle bat, aitonaren lehengusua sana, ezaguna Blas de Alegria. Eta guretzat Nafarroa, euskeraren lurra da baita ere, ez? Aitonak etzekien euskera bakarri zekien, eta berarekin etorri ziren seme-alabak, bera largunduta etorri zen Getaira, eta dena, gure etxean euskera, gure hizkuntza izan da, ez? Eta Nafarroa etorri, eta behin baino gehiagotan ez bakarrik hemen, baizik eta beste lekuetan ere, gertatu izan zaigu. Egia da, herri bezala denok izugarrizko burruka egin dugula, eta nik ez parte hartu korrika, baina ikusi behar, aurtengo korrika zoragarria, guk lortu dugu euskera nolabait aurrera ateatzea, baina nik uste dut denon esfuerzo handiakin. Eta, zer esanik ez Nafarroan, ez? Eta uste izan dugu beti, Nafarroa Frankorekin juntzela, eta gero zorionez Jimeno Juriok eta horiek demostratu zuten Nafarroa etzela Frankorekin jun, baizik eta bitartekari batzuek egontziela eta haiek manipulatu zuela dena. Eta horrela dena. Historia garaileak idazte dute. Bai, eta baina gu herri xumeak badakigu ez dela horrela, eta, baina nola bait, ez dezagun galdu hartzen aigean indarra orain, ez? Hori da. Dena dela, esan behar da, zuek bezalako belaunaldiari esker daukagula euskera eta euskera idatzia gaur egun. Gure aurretik ere egontzian, Txomin Pellen, batez ere iparraldekoak, nola da beste aurbesoetakoa idatzi zuena. Jon Mirande. Jon Mirande, bai. Egon dira, eta oso importantea izan da. Bai. Oso garrantzitsua. Hori, pixkanaka bultza eta bultza, eta galdu beharrez genuen hizkuntza, galtzeko zorian nola egon den. Baina,
gaur egun, ematen du, goazela. Bai, Bueno, bai, bai. Ezen gaizki, ez? Ez. Korrikako danak euskera zit egiten badu, Bueno, hoxe. Zoragarria izan da hori, bai. Bueno, igual, txalo bat eman barko genioke Amaiari. Igual da, zuri da, Txalo bai. bat. Eta Sabinek zerbait esan nahi du? Amaia, ne dizut batetikan eskertu egin duzun laudori hori txominpelenei, baina oraindikan jarraitzen du idazten. Bere azkenengo narrazio laburrak igandean eman ziren aurkeztera Saran. Bai? Bai. Osea, 89 urtekin, 90 egin behar duen urtean, atera da bere azkenengo liburua. 90 behar ditu? Bai. Irakurriko dut. Ni bere liburuak irakurri izan du ditut. Katu beltza eta olako... Igazko Saran, atera izan zen, bi neska miseria estertzen, eleberria, eta aurtengo alderantziz dira narrazio laburrak eta mendekatzeak izenarekin. Ondo. Bai. Ez dute propaganda gehiago egingo, baina... Inin propaganda, inin behar da. Hemen denak ezagutzen diate usten dut, bi neska horiek ez dakit, baina... Bai. Baina, ni naiz justu, azkenengo urte hauetan bere liburu gehien ateratzen ari nizen editorea. Bai, Zuzia editorikoa zaba? Dakit argitaldaria. Zarautzen dago. Zarautzen aldago? Bai. Eta enteratu ez ni. Eta zuk sortzirikoarekin ateratzen liburu. Baina zu zauztarraltzea? Bai. Begira. Bueno, ondo do jakitea. Igual jungo naiz nire egun batian. Oso zaila dago argitaratzea. Bai. Gero zaila da argitaratzen dena saltzea. Hori, batez ere poesia, hori badakiu. Baina gogoratuko gea zer esan zuen Lizardik. Nik erderaz irakurri nun. Escribir para 300 lectores. Pero por qué callar? Zergaitik isildu. Poesia beti izan da irakurle urria gutxi euki ditu poesiak, oroar, hizkuntz simbolikoa da, norbeak ere interpretatu egin behar du, interpretatu edo ez da ulertzea hitzez hitz, baizik eta ark sortzen duana sentitzea. Bai. Eta, orokorrean irakurtzeko ohitura handik ez dago, eta poesiakin gutxiago. Baina, Lizardek esaten duen bezala zergaitik isildu. Baina dena dela, jake betiko meiten gauden, eta zuen postasunerako pixka bat, esan behar dut hor dauden bineska horiek, direla, bata iaz Nafarroateneo saria irabazi zuena, bestea iaz Iruña Iria saria irabazi zuena, eta aurten Nafarroateneo saria irabazi duena. Beraz, badauka segida euskarazko poesia, eta bienak oso lan politiak. Bai. Beraz, txalo bat bere ere, ez? Doti gabe. Eta zenak esako ditut, Nerea Balda eta Lerni Azkar Gorta. Bai. Hoxer, eskerrik asko denorik, Amaia, zuei ere monotagatik, eta urrengo topaketa izango da apirilaren 25ean, Itxaro Borde eta Juan Luis Zabala izango ditugu, Suhatxa erakusketa hile osoan zehar egongo da hemen ikusgai, beraz, hemen zaudetenok badakizue, hor bideoaren atzetik entzungo didazuenei, jakin dezazuen, eta hoxer, eskerrik asko, eta aurrego arte. Bale, ados. Zer? Eta orain argazki bat atako dugu hor, guzti batera. Ondo, gerritik gora, Nuna atako dugu? Hemen, honekin. Nafarroako liburutegia, baina, ze importantea da, Nafarroako liburutegiari ere matea euskarazko... Noski, eta... Bai.
Bai,